Sasi mamia, Iteko osagaiak. Osagaiak iteko, hori da. Eta hemen, mamia bat iteko berritun osagaiak ardiesnea irekin dugula, eta hori nabil itxoiten epeltzeko, 40 gradutan, bestela, irekin da egongo bazan esnea, bakizue, berotzen jarri, eta keia ikusten duzunean botatzen duela hori da temperatura. Gelditu, eta hengo antzinako eran. Hoi da. Katillu batia, txarro batia. Beste lurrezko txarro txiki hauetakoa, bueno, ez da hain aspaldikoa ere, edo etxe Raziokoak eta guztitan lehen pasoak etzien egongo. Nik beti hola izautut. Hola da, ero kaikua hunditan, bebai, kaikua hunditan. Hori da, hor bat ipat arrie botatzen zenen, edo, ez? Eta mirarire galdetu dio, da izu zuenen hor pikoketa ingurun edo olakoik, eta bai, lehen hola zen. Eta gero hemendik zerbitzatu. Hemen litro bat daukagu, orduen gutxi gora behera, ni normalean txarrotan deiten dudanean, 3-4 tanta botatzen izkiot, hemen 20 batero botako izkiot, baina hori bai, epeltzen denean, 40 gradutan, ero atzamarra sartu aldu zuenean ondo, eta hor bainatuko zinatenean, 40 gradutan bainatu, bueno, gustu aski bai. Bero. Bale, oainik nire azalduko zurea, bukatu zurea azaltzen. Bai, hemen, ostutzen itxun behar. Bale. Bueno, hemen edari vegetalakin ningo du mami hau sasi mami bada. Azken finen, olako, merkatun badao kuajada edo mami esaten zaion hauts batzuk, itxeko badaude, poltsatxo batzutan saltzeie. Eta ingo deuna hori da, pixkat hau bildu, lotu, ez do testura hori izango. Ez do beti... Gehiago gelatina puntu izango da, ez? Eta poltsatxotan ikusiko duzu litro erdirako dela. Poltsatxo bat litro erdirako. Kasu hontan, hau ez da behi esnea, edo ardi esnea, edo edari vegetalak beti likidogoak edo izaten dira, harinegoak, ordu laren. Zena hartu duzu? Hau, arroza eta intxaurre. Ez dakit zer, hori gozago da bai. Eta gaina portzentai altunetan, haitu nintzen horri irakurtzen, intxaurren honek badauke, nabarituko zaio, hoxe. Besterik gabe, lareun. 100 mililitro jetxiko izkiogu, pixka gaineko banatilla edo emango dolako arroz, ez barkatu, arrautze nola esatu zaio? Arrautzesnea. Hoxe. Ez da izango... legami, mamia izaten da moduen. Mamia, gaina hor, mamia daukan azkenean berezia da testura pixkat, ez? Horregatik esaten da, azukrea estia ez bota, orduan puskatu egin behar dozu, ez? Orduan, esaten dutenak, oso mamia saleak direnak, testura hori mantentzeko egin behar dana da, ezer gabe jan. Egin alduzuena da, bai bota, hemen azukrea nahi izan. Ezkero, pixkat, goxo puntu gustatzen bat zaigu, esneari berotzen dugunean, azukrea disolbatu orduan, eta eroin mamia horrekin da. Orduan ja, testura mantenduko genuke, baina goxo puntu batekin. Gero bota beharrean. Hemen izan zen Beatriz eta Slow Food, karakol edo proiektu, hau da, barraskillo proiektu zeraman pertsona, ultzamatik edo etorri zen, eta berak intzitun zaporetako mamik, ez, gaztan berak. Kakaoakin. Hemen, nahi izan ezkero, txokolatezkoa inan dugu, kakaoana. Badaude, errezetak, nortzegan, Arzakek, ero Martin Berazategik, egiten zuena, esnea hontan, foa urtu, eta foa mami bat. Horra zu jaten zen duen, eta zaporea zan foana. Eta oso goxua, eta hor azkenean nahi dugun zaporea eman aldiogu, guk esne honi, eta gero, kanela botatzen diogu, bainilla botatzen diogu, nahi duguna, guk infusionatuko genuke, eta gero, testura da azkenean berezia, ez? Legarrak ematen diona. Hori, bizatitan ni izketan joan zait buru, baina bizatitan behar da. Erdie da, hau, disolbatzeko hori da. Azkar kendu ohartu naiz, eta beste irakiten jarriko du. Eta behin, irakiten da honen, hau erantxiko diogu, eta, poltsatxoan jartzen da prozedura. Azken finen da, berriz irakiten hasten denen, baztertu, berriz sutara ekarri, eta irakin aldi eman, eta listo. Eta horretan be, zaporeak sartu aldizkio nahi dioguna, ez, horri? Bai, hau azken finen egiedanik nahi nula arbendola edo almendrazko esneakinin, barkatu edarikinin, baino garai batekoa ez guk gaur egun merkatun likidoan edo tetrabrik barrun ezautzeu. Bai. Garai baten animali jatorriko esnea etzunak edan nahi edo etzunak edaten saltzen zen kreman, hau da almendra krema, eta horrekin itezen goilaratxo bat edo bi hartu ure bota eta esnea, gure amona zenak, eta bai hori hola izautu ginen, ez? Edo
Kapritxo gisa edo, bueno, babitu, almendra esne bat hartu bat, eta zen, hori, nasi eta hola iten zen. Arindu iten zen, ez? Oso lodia zen, krema, lodia zen, ez? Bai, hori da. Eta saiatu naiz bilatzen, baina ez dut bilatu. Ez dut esatzen. Nostalgiagatik bakarrin bilatu nahi nu, baina ez dut bilatu. Bueno, nostalgikoen dako betiko mamia. Bai. Hogei tanta bota izkiogu, epeldu zaigu, 40 gradutan daukagu ja. Eta oin, gehitu, eta utziko dugu epeltzen, eta nik txilindroia, bai, nik uste dut, egin nadaola jaione. Hau irakiten dau, apartatu, baztertu, buelta batzuk eman, berriz barrura, eta beste irakin alditxo bat eman. Bale, eta ero katiluetan jarriko duzu, eta jateko. Eta listo, hori da. Eta hau zer da, razioko, holan, ez? Hola izatetzen, bai, Holan, bakoitzak... bakoitzak nirea. Nahi duzun bezala, baina bida, ikusi, hola, ikusten. Tak. Eta hau ere nahiko, bueno, ongi galditu da, eta guain gainetik botako diogu, nik ez die pixkat. Kontutan izan... Baina hori neko gozoa izango da, ez? Ose, horrek edari vegetala normalien dultziak izaten dira. Bai, baina, bueno... Kalte ez di pixkatekin hori iztio kalte diken, Baina, ez, honek iraun behar do, luzatu behar do, ez? Harremanak, orduan, goxatu beharko deuz. Hemen, Inigo bakizu nola jaten zuen, ez? Beraz, dandu, juten zala azukrea botatzen, bai, gero, venga, beste pixkat. Hori nere eskolakoa da. Bitu zigor, antzeko. Ba. Eta kolorea hori izan berea, ez? Edari vegetalana hori izan. Hau, ni asko gustatzen mamien. Txian ez du oso mamizaleak. Eta ez dugu esan, mamiek, oituraz, berez, errepuntu bat izan behar du. Hori zat izan, garai batean, esnea berotzeko, irakiteko, errekako harrik erabiltzen ziren, horre berotu zutan, eta ero esnetara sartzen ziren, erreiken zuen. Eta batzuk egiten dute hori aizkorakin baita, aizkoran kirtena ez, muturre, berotu burnia, hori da, berotu, eta horrek holako erregustu bat, baina saltzen dute esnea ja erregustuakin, ardi esnea. Oida, hoi norberan guztua da, hau bezala, ez da? Ardikizale edo esne hori etzaizuena gustatzen, da nire kolektiboakoak zatenak babitu. Aukera bada, eharra dau. Klasikoa da ontokin.